Sokamuturrean, behi, zezen eta bigantxak erabiltzen dira. Plaza edo espazio itxi batean banaka askatzen dira, lepoan soka bat lotuta dutela. Jolas hau, animalia zirikatzean datza, plazara bildu direnak dibertitzeko. Inongo arriskurik ekiditeko eta animalia nahi eran zuzentzeko, arduradunek sokatik tira egiten dute. Behi bakoitzak 10-15 minutu pasatzen ditu plazan. Ariketa jada balio ez duela erabakitzen duten arte. Estresak jota edo indarrak agortuta dagoelako. Orduan, beste bati jartzen diote soka. Prozesu hori ordu bete inguruko ikuskizuna bete arte errepikatzen da. Animaliak zirikatzeko, metalezko puntadun makila bat erabiltzen da. Arduradunak, animalia nahikoa mugitzen ez denean, edo nekatuta dabilenean, punta azalean barrena sartzen dio. Animalia haserretu eta gehiago mugitu dadin. Oso ohikoa izaten da, animaliak erori eta kolpeak hartzea. Animaliak ez baitaude lur horietan ibiltzera ohituta. Sokamuturrean parte hartzen duten gehienak gizonak dira. Askotan, kolpeen edo estresaren ondorioz, lurrera erori eta bertan geratzen dira botata. Batzuetan altxatzera behartzen dituzte, isatxetik tira eginez. Beste batzuetan, kamioira bueltan eramaten dituzte. Irudiotako behia, esaterako, aldaka puskatuta zuela eraman behar izan zuten. Jolasa noiz bukatzen den erabakitzea ez dago animalien esku. Baina egiten diagon hori guztia sentitzen aldute animaliek. Gainontzeko espezietako animaliek, gizakiok bezala, nervio sistema zentralari esker sentitzen dute. Horrek beste animaliekin berdintzen gaitu eta aldi berean landare eta beste izaki bizidunetatik bereiztu. Besteak beste, nerbio sistema zentralak sufritzeko eta gozatzeko ahalmena ematen digu. Horregatik, animalia guztiok sufrimendutik aldendu eta ongizatea bilatzen dugu. Hau da, mina ematen diguna saiesten saiatzen gara.